Arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Euskal Kopa da, Euskalko finala, Euskal Kopako finala, 3. edizioa. Aurreneko biak Caja Laboral Baskoniak irabazi ditu. Gaur berriz Lagunaro etxeko taldea eta Jeska Bizkaia Bilbotarrak elkarren kontra izango dira. Hemen Ilunben Donostian hain zuzen ere. Orain arte partidu ofizialik ez dute irabazi Gipuzkoarrek, gaur lortu nahi dute euren jendearen aurrean. Bilbotarrek berriz titulua nahi dute jakina Josan Aldalur. Horixe izan liteke diferentzia, ez? Gipuzkoarrentzat etxean jokatzea eta behingoz partidu bat irabaztea. Bueno, pentsatzen dut hori izango dela asmoa, ez? Baina kontuan izan behar dugu, honeaino etorri ezkero, bi taldeak nahiko dutela nola edo ala, txapelketa hori irabazi. Txapelketa laburra, baina nik uste gogotsu kantxaratu direla bi taldeak. Partidua astear dago, Jokin Etxeberria ere gurekin da. Jokin, publikoa poliki badator, batez ere hemen Gipuzkoarrak direna, lehenengo garaipena ikusteko asmoz, jakina. Arratsaldeon bai, eta baia horrela den, lehen hitz egin dugu presidente jaunarekin eta esaten zigun, bietako partidu bat esaten baldin badiote, aste honetan partidu bakarra irabazi behar duela esaten baldin badiote, nahiago duela igandekoa irabazi noski, izan ere, bolada txarrean daude Gipuzkoarrak, boladarik txarrena errepikatzeko moduan, huts eta laukoarekin hasi baitira, huts garaipenetan 0 eta lau porrot, eta Bizkaitarrak berriz, beraien boladarik onenean, hasiera onena izan dute, 3 garaipen erreskadan lotuta. Hor bostekoak, etxekoen aldetik, Salgado izango da jokua antolatzen, gero alboan Huts eta Kuksikiz izango ditu, eta Ibekue eta Rubio barrukalderago, eta Bilbotarrei dagokienez, jokua antolatzen Zisis izango da, gero Pasilei Adiz, Munbru, Erbel eta Hamilton aserako bostekoan Euskal Kopako finala da, lehenengo baloia etxekoentzat, urdinentzat hain zuzen ere. Salgado eta Zisis, aurrez aurre biak ere eskarmentu handiko jokalariak dira, barrura! Ibekueri pertsonala izan da, eta bazirudien, 3 puntuko jokaldia egiteko moduan zela hor, Ekene Ibekue. Ez du asmatu, baina lehenengo erasoan, ondo, Gipuzkoarrak, Josan. Bai, ikusten ari gera, ez? Jokaldi prestatu bat egin dutela, Javi Salgadok bilatu hor blokeo zuzen baten bidez aukera, ipintzeko baloia hor barrukaldean, eta, ez du lortu saskiraketa, baina gutxienez lehenengo bi jaurtiketa lirin lortu ditu, eta pixkanaka hasten diren berotzen. Gogoan izan, orain dela 10 egun elkarren kontra jokatu zutela bi talde hauek, Endesa Ligako 3. jardunaldian, eta orduan Bilbotarrek irabazi zuten, garaipena lortu zuten 75 eta 72, baina bi ekipoak, bi taldeak izan ziren garaipena lortzeko aukerekin. Beti gora etorrita Lagunaro, beti ere. Hilabetean 3. neurketa da, bien artean jokatzen dutena, izan ere aurre denboraldian ere jokatu zuten, orduan Basaurin okerrezpanago eta orduan ere Bizkaitarrak oso nagusi, ez? Bai, Basaurin, alaxe da, ordutik ona, noski, aldatu eginda Lagunaro taldea, besteak beste Kuksikiz dagoelako, eta eginago dago Sito Alonsok beti esaten duen bezala, kosta egite zaiola, bere taldeak nahi duen bezala ipintzea, baina halaxe egiten duela lan, normalean. Eta beti aipatu dugu, orain arte behintzat, eginago, borobilago den taldea dela aurten Jeska Bizkaia denboraldia hasi denerako. Hala ematen du, ez? Hasiera-hasieratik aldea badago talde batetik bestera. Jokinek esan du moduan aurre denboraldian ere nabaritu zen. Eta badirudi, ez? Pixkanaka ere gokitzen ari dira Lagunako jokalari guztiak, eta pentsatzen dugu borobiltzen joango dela, ez? Denboraldia aurrera joan aben. Eta horien artean Kuksiks, ez? Oso ondo Kuksiks. Oso ondo moldatzen ari da hasierako neurketa hauetan, ez? Besteak beste, 4-3 sartu zituen azken jardunaldian 3koetan, hau pikoa izan da, 3-2 aurretik dira. Etxekoak, Lagunaro Gipuzkoa Basket. Bai, eta zerbait aipatzekotan ikusita nola kantxadaratu diren Donostiarrak ikusten ari gera, Ginter Butz ari dela jokatzen egaleko moduan, eskolta moduan Kuksiks, eta barrukaldean Ibekue eta Guille Rubio.
Ez dakit, askotan ez dugu ikusi, ez? Horrelagoko bostekoa. Kintelbusek askotan jokatu du egal pivot moduan, eta gaur badirudi apustu egin dula, ez? Eta horregatik ari da defenditzen Alex Mumbrú, eta Mumbrurekin ari da jokatzen behin eta berriro lehenengo jokaldia beko zutonean, bilbotarrak. Jokalari garaiak, nahi zituen agian. Horba, aukera, Kuksix, eskolta moduan ikusteko gaur. Noski, honelako partiduak irabazi nahi, bitaldeek irabazi nahi dute, jakina titulo bat dagoelako jokoan. Baina entrenatzaileentzat liga jardunaldiari begira gauza desberdinak entrenatzeko eta balio du baita ere. Bai, noski bai, lehenengo saria, denboraldiko lehenengo saria jokoan dago, eta ez hori bakarrik esan duzu moduan, entrenatzeko, eta talde handi batek bilbotarra moduan, bilbotarra bezala jokatu behar duten Europan, hemendikan gutxira, pentsatzen dut ondo etorriko zaiola ere egokitzeko, bi partidan astero jokatzeko. Beste horregatik jokatu da gaur partidua, ez? Pentsatzen dut. Bai, izan ere, Eurocup jokatuko du aurten. Begira, Lutzena. Pertsonala bentzapai, erasoan ordea. Ez dakit banik. Hor da jokaldia errepikatuta. Herbel nahiko geldik zegoen. Ez ditugu ikusi oinak, baina pentsatzen dut paliak ikusi. Bai, baina hala ere ez dakit jokinek aukera izan duen ikusteko, ez? Nik ikusi dut eta niretzako falta ez da izan. Beste jokaldi bat bezala, ez? Kontaktua bai, baina falta pitatzeko lain ez dut uste. Zizena da jaurtiketa eta baita saskiratzea ere. 3 lagunarok, 5 Jeskrap Bizkaia korda jokaldia errepikatuta. Hanka kanpoan zituen. Ez zeuzkan bintzat Uztaipeko inguru horretan. Eta Zito Alonso oso aserre, dagoeneko 2 falta erasoan, eta beste baloi bat galduta, dagoeneko 3 baloi erasoan galduta, Ziziz, joku antolatuz beltzentzat. Mumbrurekin eta Herbelekin, Basilei Adiz. Basilei Adizek Kuksix dauka aurrean, badoa Greziarra, kanpora Hamilton urruneko jaurtiketa, ez, Uztaia ikutu, eta errebotea urdina da, Salgado. Berak egingo aldu barronatza begira! Ikusgarri benetan, Ibekueren Alejupa, oraingoan bai, zen ikusgarria den mutilau, eta begira ze pasea, ze asistentzia eman dio Salgado. Javi Salgadoren pasea izan da zoragarria, bazekiten norekin jokatu eta nola jokatu, eta beste aldea begira zegoen momentuan utzi dio baloia hor gainen. Rubiok orain personala Hamiltoni. Besoa jatsi dutolako. Ibekuek ez dauka izen askorik, izan ere liga txiki batetik dator, baina nik uste espektakulu emango duela aurten eta lana ere bai, Orain arte bai behintzat, besteak beste, Endesa Ligak aukeratzen dituen jardunaldiroko 7 jokaldietan, behin eta berriro ikusi ditugu, Ibekueren Alejupak edo baita txapelak ere. Ikusgarria da, eta hori egia esan, zaleek eskertu egiten dute. Bai, ikuskizun aldetikan, hori ziurtatuta dago, ez? Donostin eta behin eta berriro ikusiko ditugu esan dezun moduan. Txapelak gutxienez eta saiatzen dira, bere ekipokideak bilatzen Alejun batzuk lortzeko partido guztietan. Herbelen falta orain, baloia ez egoenean, inundik inora ez egoenean, ez dakit, beste batzutan. Bai, eta Rubio eta Basilei Adiz hor, Gile Rubio eta Basilei Adiz barriketan. Eman da eman ari zela esatez dion Rubiok Basilei Adizi, azkenengoan posteko elkarri eta aurrera, Salgado! Woods! Eta Kuksix berriz ere hor da Ibekue, goitik bera! Bigarrena du, eta ez dago gustora Katxikariz. Hor da jokaldia errepikatuta, zein erraz egiten duen atzetik aurrerako mugimendua. Eta gero, goitik bera, txikitu, baloia, Basilei Adizek irukoa. Ez, Uztaian ikututa kanpora. Kontraraso egiteko modua daukate orain Gipuzkoarrek. Hor da Kuksix zirukoa, ez basartu. Herbelek errebotea. Eta Herbeli urrengoan teknika adieraziko diotela, antzerkia egiteagatik. Hamilton. Eta Kuksixene pertsonala da.
Plasta, eban dio eskuan oraingoan Garbiarri. Joko azkarra ikusten ari gira alde baten eta bestean, bi taldea buru belarri, ez? Erasoari begira, lehenengo pasea azkar ateratzen, kontraroso bilatzen, transizioan jokatzen ere bai, ikusi dugu, ez? Kuksisek nola bilatu duen hiruko hori, eta erantzuna beste aldean segituan, ez? Nola moldatu duten kontraerasoa eta lortu duten etekina. Ara, orain katxikari zen erantzuna, esan diote urrengoan Erbeli teknika aderaziko dutela, dagoeneko bi falta badauzka, eta Moerman atxarazi du dagoeneko. Barrura bigarrena. Zazpita beratzi markagailuan. Salgado. Salgado orain, ez du Ibepkoe ikusi, baloia hartzeko moduan da ez dio pasea asistentzia eman. Hamiltonena, pertsonala, eskua luzatzeatik. Eta falta asko, ez? 4 minutu ere ez dira pasa, 3 terdi, eta dagoeneko oker espanez, 10 falta. Bai, hala, 10 falta. 6 ditu Lagunarok, eta 4 orain arte Bizkaiak. Bestalderaino, alde batetik bestera baloia hor, Kusiksek, Woods, ez. Oraingoan Mormanek ikusi egin du baloia, Igerri egin dio paseari, Ziziz, Mot, labur, Gile Rubiok errebotea. Eta berriz ere, Laster, korrika egiteko modua daukate. Gipuzkoarrek, Salgado eta Gile Rubio hor da, goitik bera, ez da. Oraingoan erreztago zirudien. Ies egin dio. Ies egin dio baloiak. Bai. Txaloa gala ere zitu Alonso, gokaldia ondo egina batzegoen. Ez du bi eskuekin egina izan hori Bekuek, ies egin dio Salgado, Igerri egin dio Basileiadisek, Woods dauka bestaldean, orain bai, ara! Hirugarrena, joko ikusgarria nahi genuen, ean ba, hemen ba, Showtime, Ilunben, Euskal Kopako finalean, beratzina, Mumbrú, hirukoa Mumbrú. Eta Quintel Butzek ez du asko eutxiko kantxan, Manos Papamakarioz atxarazi du Zito Alonsok, eta hori ikusi duenean, orduan Quintel Butzek berak eskatu du aldaketa. Hirukoa berriro ere, bai oraingoan! Hortarako ekarri dute Richard Kuksiks, Rigako mutila, eta oraingoan mintzapai, oraingoan asmatu du. Ziziz, baita honek ere, bakarrik zegoen. Partidua oso berdinduta, bigoitik dira orain. Jeska Bizkaiakoak. Bai, defensa gutxi orain arte, ikusten ari gera erasoari begira jokatzen sistemak azkarrak, 2 pasetan, lortzen dute desoreka, jaurteketan Niko Garbiak, alde baten eta bestean. Moermani utzi diote hor baloia, Basileiadisek eman dio bera, Ibepkuek jan egin du keinua. Ba, 3garrena da, Pertsonala bai, eta oraindik 4 terdi falta da, lehenengo laurdena bukatzeko. Oso bizia egia esan, orain arteko partidua, eta aldaketak ala beharrez, ez da Jokin? Bai, 3garren falta Ibekuek, Quintel Butzena lehenago ere esan dugu, eta David Oblas irten da kantxara, eta Ibekue oso aserre, nik uste bere buruarekin, izan ere horren denpora gutxian 3 falta izatea, ez da baten gozamenerako bintzat. Laguntza guztietara joaten da, eta hor askotan txapelan bila, asko ikusi behar du, ez? Oraindikan horrelako liga profesional handi batean, nik uste dut ohiturak hartu behar dira. Eta ez dutela Frantzian bezala adierazten hemen gauzak, ez? Salgado! Errebote bila Rubio zijoan, kontradasoa Bizkor ekarri nahi du bestaldera Basileiadisek. Gelditu eta joko antolatzaileari emango dio. Zizizien zuzen ere. Rakovic entzatzen, Salgado Igerri. Papamakariosek, ez du irugori jaurti nahi izan. Eta Salgado da orain joku antolatzen ari dena. Barruan lagunik ez. Eta Papamakariosi kanporantza. Gile Rubio eta Basileiadis aurrez aurre. Hor da Rubioren gakoa ez du asmatu. Laugoitik Bizkaitarra. Basileiadis bera barruraino. Errebotea Mormanek. Eta azkenean baloia. Urdina da bai.
Zoroa, joko zoroa, Ara eta ona, joan etorrikoa. Eta txaloak hemen bildu diren zaleek. Hala, David Doblasen falta erasoan. Eta bigarrena dute horrelakoa, bata Ikegu egindakoa eta bestea orain David Doblasek egindakoa. Joko azkarrarekin askotan gertatzen da, blokeoak mugitu egiten dira, bere leku hartzeko azkar eta normalean epaileak moztu egiten dituzte horrelako blokeoak faltan bidez. Rakovic eta orain Raul López joku antolatzen Bilbotarrentza. Raul Neto ere pres, katxa izotzeko. Barrura Rakovic'i, hau Doblasekin borroka. Bai, Urratxak ondo defentsan oraingoan Doblas. Eta Neto kantxara, elkarren kontra hirugarren jardunaldian jokatu zutenean bera izan zen partiduko jokalaririk onena, naiz eta taldeak Gipuzkoarrek galdu egin zuten, baina sekulako erakustaldia eman zuen brasildarrak. Bidatu, bere gaztetasunean, 9. da balorazioan ligan, eta supermanager jokuan erosiena, jokalari erosiena. Seinale ona da hori noski. Orain arte behintzat, Igaz erakutsi zuen, doaiak bazituela, aurten aurrera pausua eman du, eta Sito Alonso gainera konfidantza dio, minutuak ematen dizkio eta ugari. Lehenengoa Barrura, Papamakariosek, bigarrena ez, errebotea ordea berak jaso du berriz ere, Greziarrak, begira borroka, baloia azkenean, urdina izango da. Roger Grimalk ikutu dela azkena, eta utxartea orain, Sito Alonso eskatu duen aukera espanaiz. Bai, eta posti gainera, Sito Alonso behintzat keinuari begiratu ezkero, bere jokalariek orain arte egin duten jokoarekin, egia da, poliki-poliki, jardunaldiak aurrera joan diren ala, geroz eta talde osoagoa moduan ikusi dugula. Gipuzkoa basket entzun egingo ditugu. Entrenatzaile. Recibe Yari. Raúl, corta. Vale. Manus, o sea, Rick, you are here. And Manus here. Sorry. Sorry, the man who is passing the ball, cut. Okay, cut. Raúl, cut. And Rick, come here to shoot. Vale, if you cannot shoot, use the first pick, the second pick with David. If not, we play one-on-one. Pero uno contra uno, duro, duro. Si metemos, if we score, next defense, Palma. 2-3 zone, pressure. Vale. 1, 2, 3. Oso garbi hitz eginez, batez ere niri hala iruditu zait behintzat Kuksikentzat ari zela berriketan, beretzat jokaldia prestatzen eta zer egin behar duen, noski, handu etorri da, azkenengo etorri da, eta orduan bera da, taldean sartu behar dena, ezta? Bi mozketa egingo dituzte, orain jarraian, eta gero irtengo da hirugarren mozketa hortan Kuksik beak, jaurtitzeko aukera baldin badu edo bestela buruz jokatzeko. Hori da. Indartu. Baina egia da, garaipenetik geroz eta gertuago ikusi dugula Lagunaro aurten, lehenengo lau jardunaldi hauetan, baina oraindik lehen jokinek esan bezala, ligan ez dute, partidurik irabazi. Doblas, Rakovic'ekin, era bakarrik jokaldia egin nahirik, hor, poste txikian, Zutoin, beheko Zutoinean. David Doblas gogorra da, baina Rakovic sekulako armailua, Bai gero, eta gainera itxura batik bakarrik ere, errespetua sartzen du. Urratxak, Pilepitxi. Eta Dani Diez kantxara, gazteari minutuak orain. Ez ditu orain arte minutu gehiago izan, min hartuta ere egon baita, baina gutxika izango ditu bere minutuak izan ere, nik uste taldea proposa dela Dani Diez bezalako jokalari batentzat, Sito Alonsoren agindutara egoteko, Zaintiratuarekin egon da min hartuta, eta orain noski lehiaketako ritmoa beharko du berriz ere Papamakarios, hor dauka aukera hirukoa, ez. Errebotea, Rakovice. López eta Muerman, pasa eginda, Korolev gaindituta zeukan, baina Muerman gero pasa eginda.
Eta pertsonala Rakovicek Korolefi aurrean eraman du. Ez dakit ikusi duen edo ez. Baina lehen esaten ari ginen gogorra dala oso Milovan Rakovic. Pertsonala du. Hor da jokaldia, ez ikusi du, bai. Bai, ikusi du. Biak labiak zikoazten, ez? Iztu bizian hor beko zutoinera eta... Bai, naita, ez? Bultza txiki bat, desorekatzeko zerbait, baina gehiagizkoa izan da, Korolefintzat. Korolev, bigarren jaurtik eta bai. Korolevek aurten ere zerbait gehiago eman barko luke, ez da, Josean? Espero dugu, behintzat. Kontuan izan behar dugu, ez? Iaz ere lesionaturik egontzela eta pentsatzen dugu, ez? Donostian bere beharra izango dutela askotan, kalitatea handiko jokalaria da, baina askotan ematen du biuntxamarra dela, ez? Hotza, eta hemen liderren baten bila dabiltza. Ez dauka lan zaila, bere postuan, lan errexan esan nahi dute, bere postuan iaz handi panko zegoen, eta hori ordezkatzea... Bai, konparaketa gaineaz ezin diregin, ez? Baina Quintelbutz hor dago, eta ez batek eta ez bestek ez dituzte hartzen ardurak askotan, ez? Eta hori eskatu behar zaila. Doblasek, hor, pasea kanpora atera nahi izan du, barrutik ez du asmatu, ez du ondo ikusi. Dani Diez, eta beraz baloia... Aserre oso aserre gainera zitu Alonso. Zazpigarren baloia galdu dulako bere taldeak, ez? Gehiagizkoa da, kontuan izan, ez? Oraindik lehenengo laurdena ez dula bukatu eta martxa honetan zenbat baloi galduko ditun, berdin jarraitzen badu abiadura honekin. Bazi Juan Neto eta Raul Lópezek gelditu egin du. Oker espan naiz, Fuenlabradaren aurka Sito Alonso eungarren partidua izango du ACB-en, ez da marka txarra ere horren entrenatzaile gaztea izateko, ez? Eta gogoan izango duzue, batez ere, lagunaroi zaleok, igaz, Endesa Ligako entrenatzailerik onena izendatu zuten Sito Alonso. Aurten ere, pazientziakin hasi du denboraldia, berak badakiela noran joan nahi duen, jokalariek ere bai, konfidantza osoa duela, eta iritsiko direla garaipenak, baina denbora behar duela. Horregatik esan dugu, hemen bildu diren zaleek, batez ere Gipuzkoarrek, Lagunaro zaleek noski, garaipen hori gaur ikusi nahiko dute, partidua berdinduta dago, 16. Raul Lópezen barrura, Rakovic. Oso ondo jokatu du hor. Ikusten ari gera gaineaz, Zeskra Bizkaiako bostekoan pivot bakarrarekin ari da jokatzen, ez? Moerman egal pivota moduan, baina askotan egalekoan kokatzen da, eta lau jokalari irikiekin Rakovic bakarrik gelditzen da buruz jokatzeko Doblasen aurka hor barrukaldean. Diez barruraino, Doblasi eman, begira! Borrokan, gogor egin ondoren, Doblasek 2 puntuak sartu ditu, baina hemen ez da pakerik, egurra, gogorra, Uztaipeko lana gaur. Doblas eta Rakovicen artean. Eta Sito Alonsok bada espada, azken jokaldi bat izateko esperantza badauka eta utxartea eskatu du. Grimau. Txapela ipini dio hor Korolefek, bai, azkenean Rakovicek sartu egin du. Eta izango da bai, izango da azken jokaldi bat, azken jabetza bat. Gipuzkoarrentzat 18 eta 20. Gogoan izango duzu. Nola, bi talde hauek elkarren kontra ligan jokatu zutenean, Maiarekin ere arazo bat izan zuen Sito Alonso, eskatu zuen. Utxartea, ez zioten eman hor asarretu egin zen. Bai, eta artean epaileak hor falta tekniko bat pitatu zion, eta bai. Entzun egingo ditugu entrenatzaileak, Sito Alonso. David, perdón, sí, David, here. Ricky. Y aquí estamos con Salgado. ¿Vale? Entonces, primero, David bloquea a Salgado y se abre aquí. ¿Vale? Raúl viene aquí a recibir para atacar con Rick. ¿Vale? ¿Entendéis? ¿Entendéis? Sí, si hubiera algún problema, pasamos David vuelves a Manus ataca. Vale, pero quiero aquí Raúl y Raúl ataca fuerte. Fuerte. Vale, Berriz ere horixe. Esan da gero, zer nahi duen, beti berdin bukatzen du. Indarrez. Nahi ditu, jokaldi guztiak konfidantzaz eta indarrez egin ditzaten.
bere jokalari. Bai, lehenengo partidak nahiko biun jokatu zituen, ez, bere taldeak, eta badirudi behin eta berriro, ez, hitz hori erabiltzen dula, komunikatzeko, motibatzeko, nahi dula, indarra eta gogortasuna. Douglas. Berak egin behar aurrera, Salgadori baloia. Hamilton dauka, jaurti, ez da! Garaiz egindakoa zen, eman egin diotela ere esan du hor. Hor dago jokaldia errepikatuta. Salgado gero begiratu egin die epailei, esanez kolpea jaso duela, baina jaurtiketa denboraren barruan egindakoa zen. Ez da sartu 18 Lagunarok, 20 Jeskapek. Lehenengo laurden polita ikusi dugu, behintzat bizia, ikusgarria. Oso bizia ari dira jokatzen, ez? Bi taldeak erasoari begira, badirudi azkeneko 3-4 minututan defensa zerbait gogortu egin dutela esparru batean eta bestean ere, baina kontuan izan behar dugu, ez? Abiadurenik jokatu ezkero, baloiak gehiago galtzen dira. Falta asko egin dituzte, alde batean eta bestean, 7 baloi bakoitza galdu, baina hala ere esan behar dugu, ez? Joko aldetikan ikusgarria, ondo pasatzeko modukoa, ea berdin jarraitzen duten, ez? Bi taldeak buru belarria erasoari begira. Hemen bildu diren zaleek behintzat arratsalde polita dute, zuek ere bai etxean noski norgehiago ikusten gogoan izan Euskal Kopako finala dela. Hor dira erromatar jantzita, Marea Urdina, Lagunaro zaleak, jakingo duzue, aurten besteak beste horregatik aukeratu duela taldeak, klubak, lehenengo ekipazio modura Urdina izatea, eta etorri dira Bilbotik ere, ikusleak etorri dira, Bilbao basket zaleak ere. Guztira 120 bat edo, esan diguten ez behintzat, 120 bat etortzeko ziren. Eta, armaiek erakusten dute gutxune asko, baina nik kalkulatzen dut 4.000 bat pertsona edo egongo direla, Hor bitartean, Ibekueren Goitiberako saskiratze horiek, baita Wutsenak ere, gogoan daukat. Ligako partiduan orduan ere, Ekene Ibekuek lastertxo egin zituela 4 pertsonalak. Erasoan, Jeska Bizkaia, kanpoko jaurtiketa sartu egin du Pilepitxek. Bosniatik etorri den mutilak, kroaziarra eta batez ere, hirukoetan espezialista. Hortarako ekarri dute. Garai baten Blumsek egiten zuen lana egiteko, baina desente gazteago noski. Neto! Douglas, orain Grimaurekin zen, eta Grimauk pertsonala egin dio. Ez ziren konforme hor Grimau eta Moerman, zergatik nago ni Douglasekin behar bada, ez da? Aldaketa bat izan da, hor sisteman bidez lortu dituzte desoreka batzuk, eta azkenean ikusi dugu, ez? Nola zegoen hor Douglas kokatuta beko zutoinean Grimaurekin, eta hor oso ondo eman diote baloia. 10. Ikutu egin du Moermanek, eta baloia berriz ere Urdina izango da, baloia Lagunaroko entzat izango da. 18 eta 23, Bosgoitik Bizkaitarrak. Korolef eta Neto. Lasaitu eginda apurua jokoa. Bai. Bazirudin hasieran ez dutela jokatu, ez erasoari begira, baina hain pixkanaka defensak ez dutzen. Oain ari dira, ez errotazio batzuk izan dira, falta batzuk ere bai. Jokalari garrantzitsuak falta egin ere badaude, bai Erbel, Ibekue, eta pentsatzen dut oain estutzen joango dela, ez partida bukatu dira beroketak. Hor Korolefi pertsonala egin dio Moermanek, bigarrena. Eto Papamakario zen bila. Etik Douglasi, Douglas eta Rakovic berriz ere. Bueltardia oso ondo Douglas, baina ez du sartu. Hankan mugimenduak primeran egin ditu. Besoa luzatu ere bai, baina atzamar puntekin ez du asmatu David Douglasek. Moerman. Erantzuna orain frantziarrak. Eta begira, ez da gipanik hor. Palmeo egitera baina... Bere helburu hori zen, ez? Bere altuera aprobetxatu du hor bekoztutonean, Papamakario zeukan defenditzen atzetikan, eta desoreka hortan erabaki du jokatzea, eta aukera izan du gaina zerrebotea zapladaz jartzea, ez? Saskiaren barruan. Rakovicen
pertsonala, bigarrena, eta atzen emango dio Katsikarisek. Eta baita Pile Pitxi ere, eta Zizi sartu da kantxara, gainera Zizi kantxara zetorrenean Raúl López aukirako bide hartu eta esan dio, lasai, ez, Pile Pitxen ordez nator. Bi joko antolatzaileekin beraz, Bilbao Basket. Netok lehenengoa barrura. Hiru jaurtiketa egin ditut hirurak sartu, baita laugarrena ere brasildarrak. Eta bost goitik Jeska Bizkaia. Orain txikiak Raúl López, Ziziz eta Grimau dira Bilbotarren artean, 10ekin Grimau. Poste txikian, zutoin txikian, barrurantza egin eta ondo Grimau jokaldi horretan. Beti mugitu da oso ondo hor, esparro inguruan, baino geota hobeto mugitzen da, Roger Grimau oso trebea da hor, jokatzen gakoan bidez. Erasoko falta orain, Papan Makariosena, blokeoan, azpiko blokeoan, ez dakit. Zenbat falta erasoan, Bai. Ezin izan dut ondo ikusi, Zito Alonso parez-paren nukalako, baina... Ez baino, epaiketa guztian ikusten ari gera, falta pila bat, asko itxusten du joko aldetikan, hainbeste gelditzea jokoa, eta ez dakit, udaran edo zer ikastaro berezirik izan duten edo ez, baino... Gelditu egiten dute, gehiegi gelditzen da jokoa. Baina hori, normalean denboraldia hasieretan horrela izaten da, eta gerora beti, lasaitu egiten dira, eta horrek eragiten ditu haserre gehiago, ez dutelako kriterio berdina erabiltzen denboraldi hasieran eta denboraldi bukaeran, eta orduan jokalaria zoratu egiten da, pixkat, ez? Grimau eta Ziziz, Herbel lurrean, Ziziz baloia kanpora, Grimau, kronoari begiratu dio, 4 segundu ditu oraindik, hor da jaurtiketa, ez, kanpora berriz ere Hamiltonek ikututako baloia, López, Raúl López, Neto du parean. Hamilton eta Herbel. Kanpokaldetik jokatuz orain, Zizizek barnerantzako jokaldia ez, eta pertsonala Papa Makariosena blokeoan bertan gelditu delako, nik ez dakit, hori falta izateko, ez dakit. Kontaktu oso txikiak adierazten ari dira falta, eta... Ez dago konforme, Papa Makarios, baina jezarlekura, aulkira joan beharko du. Bosteko ala ere Zito Alonso. Hor trabatuta gelditu da Papa Makarios Hamiltonekin, eta trabatuta gelditu eta gero Hamilton lurrera joan da, baina nik ez dakit falta adierazteko modukoa zen. Ziziz berriz ere gustokoa du leku hori jaurtiketak egiteko, baina gaurkoan asmatzen ez. Neto, bera bakarrik, jaurtitzea lortu du pertsonala egin ere egin dio Raúl Lópezek eta adierazi dute. Hausart, Neto. Raúl Lópezek badaki, ezin badu gelditu Raúl Neto, abiaduraz jokatzen duen momentuan, faltan bidez gelditu beharko dula, eta zer izarra da, Raúl Lópezek ordu asko darama saskibaloia egiten, eta badaki, noiz egin behar ditu, noiz erre faltak, noiz erabili argudio moduan, eta hemen ikusi dugu, adibidez. Jokalari hau ondo dagoenean luxu bada, Bai. Basileiadis berriz ere, jokora Wurz ere jokoan da, Rubio ere bai, Ziziz. Mumbrurekin. Kanpokaldeko blokeoa Mumbruk, eta ondo igerri dio Wurzek, bera bakarrik, badoa. Neto, atzean zeukan Kuksix. Buruzburuko egingo aldu ba, hor, jaurti bai, sartu ez. Hamiltoni teknika orain botatzeagatik, ez dakit, nik gaur... Ez dugu olako epaile festarik nahi, Hori da, iruditzen ari zaidan nire. Partida honek ez du merezi horrelakorik, Festa bai, baina ez falta festa, ez? Lehen oharra, Herbeli, eta oain Hamilton izama hartu dulako. Baina oraingoan bota egin alda, nik ez dut uste horrela eta horren errez botatzen direni jokalariak, ez?
Esan du Josan Aldadurrek argi eta garbi. Ez dute protagonista izan behar epaileek aldala. Ez dute jokoa hainbeste moztu beharro dago jokaldia errepikatuta. Bai, ez dakiz egin behar duen, ez? Hor gaina etorri zaio Quintel Butz, askotan gelditzen bazea, min hartzeko zorian izaten zea, eta askotan zama hartu eta atzekaldea joaten zea, eta ez, horrelako gauzak entrenatzen dira. Amortiguazio lana da, azkenean gorputzarekin egiten dena, ez? Orain, David Doblasek eta Hamiltonek daukaten borroka bien artean polita, Azki azpiko borroka hori oso polita izaten ari da. Mumbrú, erdiko kaletik sartu da, Uztaipean zegoen, defensa hutsa hor, Lagunarokoek eta 23 eta 29 goitik. Jeska Bizkaia, hortxe, 6 azpipuntutan, azken minututako aldeak, Butz, zeia uzi daukan gizon honek, ze atletikoa den, eskumuturra ere badu noski, baina hau sasoia aurrera doan ala, eta osasunez eta sasoi puntuan hobeto ipintzen baldin bada, sekulako jokalari izan liteke. Badakigu Europan erakutsi duela, baina daukan adinarekin ikusgarri. Hamilton irukoa, ez. Ura edo airea edo ez zerrez, usterik ikutu ez behintzat. Herbelek ere ez. Laukoa da aldea. Doblas eta Hamilton. Guratxak argiak bai. Eta aldaketa eta Julen Olaizola irtengo da, David Doblasen orde soker espanaiz. Eta utxartea ere bai, Fotis Katxikarizek. 25. Lagunarok 29, Jeska Bizkaiak. Cuidado todo el spot de atrás y todo eso que controlamos, del lado contrario. El tándem que hay detrás, que no nos metan canastas fácil. The whole make us alley-oops and everything, so we'll control it better. We're getting defense. Try, if we're creating one side that you play blue, and you show them, you got, so they know the pivots and you stay back, and we control from behind. Okay, or defense. In our offense, we get to the rhythm. Más paciencia. Mira, después de bloquear el bate de Figueroa, go down. Uno abajo, flash. Okay. Only you play them. Uno abajo, flash. Beti eskatzen du hori Katxikarizek, ez da, partiduaren kontrola tempoa nahi du berak menderatu, eta hainbeste Alejo bere ez dituela ikusi nahi. Bai, horrelakoak gainaz badakizu, ez, pixkortu egiten dute aurkaria eta gauzoiek ez dira gustukoak izaten ondo defenditutakon. Eta utsuneak aurkitu ezkeo eta erasoan lortzen baituzte horrelakoak aurkaria, ez dira izaten, ez? Onartzeko modukoak. Bi presidenteak ere ikusi ditugu hor. Álvaro Bilbao, hor ba, Basile Jadiz, begira, zer egin duen orain, Bilbao basketek lo harrapatu ditu. Presioa eskatzen ari zen Zito Alonso, gainera esaten ari zitzaien jokalariei, zelai erditik aurrera joateko, presioa egiteko, eta ara, listoetan. Bai, Basile Jadiz, asistentziaren eski oso baliotsua da, une horretan, baina Neoni ere harritu egin naiz jokaldi horrekin. Da, utxartea orain Zito Alonso. Bai, akatzak olako maila handian oso garaisti ordaintzen dira. Eta Basile Jadiz berotu ezkero gainera. Lehen bakarrik eta orain irukoa. Eta begira, aldea 9 puntura orain. 25 eta 34. Hor da Basile Jadiz den azken irukoa. Joan den larun batean Estudiantesen kontra. Berak, greziarrak sartu zuen garaipena, taldeari garaipena eman zion irukoa. Always pressure, you know? No? Okay. Hey, forget it. Javi, estamos jugando ahora. Javi, take it out. Rick, Woods, ready, Guille, we cannot receive the ball. Here. We are playing 25, well done, in this way. Pass the ball, Woods, pass the ball, Guille.
and play the first pick for him, and the next for Rick. Okay. Vale? Yes? Let's go. 1, 2, 3. Hori da bai, lehen ikusi dugun jokaldia. Ondo, gure kamarak argi zebiltzan. Ondo, errepikapenean garbi ikusi dugu nola zen Basilei Adiz, Jokinek esan da moduan. Listo, azkar eta erne. Eta 2 puntu eman dizkio Bilbao Basketi, 25 eta 34. Hor da, lehen hitz egin duten jokaldia, baina igerri egin dio Mumbruk. Toxics, Herbel dauka orain parean, kanporatea beharko du, Gile, Laguna nun dauka, Utzena, ez. Errebotea Hamiltonek kendu egin dio Utzek, eta berriro. Itxuraz zein erraz egiten dituen gauza. Bai, oso dotorea da, ez, jokatzen plastikoa, Oso. eta hemen erakusi du ez, ze jaurtiketa txukuna daukan, eta nola joaten da, narin, ez, errebotearen bila. Olaizolak pertsonala, Hamilton ez da kokildu, eta orduan, bigei bat. Bai, gaztea ikusten duenen aurrean. Bai, berak... Eta aurreko, barkatu, Asier, aurreko jokaldian Mumbrú ere lurrera joan da, eta ez dute imintziorik ere egin epaileek, ez dakit, nik uste Mumbrúrena eta Hamiltonena biak oso antzerako jokaldiak izan direla. Biak lurrera, eta bati teknika eta besteari ez. Hori da kriterio falta, ez? Hirukoa jokaldia Hamiltonentzat, lehenengo bi eta gero jaurtiketa gehigarrian ere asmatu egin du. 10 goitik Bizkaitarrak orain arteko diferentziarik handiena. 27 eta 37. Salgado eta Rubio. 6 segundu. Bizkor hartu beharko du erabakia Santutxukoak. Bera bakarrik. Ez du sartu. Basilei Adiz, Mumbrúren bila. Horixe eskatzen zion Greziarrak Kataluniakoari, Mumbrú kanpora ez. Oso behartuta, barkamena. Javi Salgadorek bazekien, ez, bueltan zedorrela baloi hori eta ez du egin laguntzarik, hor paseko marran egonda, besoak erabiliz eta zaila izan du hor bueltatzea zizi baloi hori. Horregatik galdu dute. Baloi asko ari dira galtzen, bi taldeak. Rubio. Entrenamendu eta gertatzen dena, ez, Josean? Ba, entrenamendutan zigortu egiten dira horrelakoak. Begira orain ere, eskutik alde egin dio Salgadori lehenengo, gero Basilei Adiz ere bai, hortxe da! Quintel Woods! 6 puntu bikoetan, baina lehen. Osan Aldalurrek esan bezala, jokalari plastikoa oso, Herbele Hamiltoni barrura, Olaizolarekin borrokan, da berriro bigei bat. Gaztea da Olaizola, Hamilton, orain arte behintzat, Gipuzkoarraren kontra aritu denean, bigei batekoak atera dizkio, Hamilton 16ko balorazioarekin da. Estudiantesen kontra, ligan azken jardunaldian bera izan zen. Bilbao Basketeko jokalaririk onena, 26ko balorazioa izan zuen orduan. Eta gainera barrukaldean nortela erakutsiz. Eta eraginkorrena ere bai, azken minutuetan 7 puntu eta 7ko balorazioa oso denbora gutxian lortu baitzuen, eta orain berak eskatu du aldaketa, leher eginda dago. Hori nahi izaten dute, ez da? Baina badirudi jokalari guztiak arnasestuka dabiltzala, ez? Ez dakit goizean entrenamenturik egin duten edo ez, Feskrapekoak edo... Feskrapekoak ez dakit, baina Lagunarok badakit baiet. Bai, pentsatzen dut Bilbotarrak ere bai, ez? Bueno, gaurko partida alakoa da, eta pentsatzen dut entrenamentuak bere neurrian eta ordutegian izango zirela, eta agian horregatikan, ez? Hainbeste errotazio eta... Lan estra egiten ari direlako. Ziziz. Berak jaurti, berriz ere, ez du asmatu, eta Doblasek errebotea. Ziziz, orain arte, ez du ikusti partidu borobilik egiten Bilbotarrentzat. Badakigu, zenbaterainoko jokalaria den, baina ez du eman, behar bada, espero zena. Denboraldia hasi besterik ez da egin, jakina. Eta badakigu, partidu garrantzitsuenak, erabaki horrenak gero izaten direla. Denboraldi amaieran, apirila inguruan. Sam.
Mamadou Sam kantxara. Bai, Rakovicen ordez, izan ere Rakovic irten da Hamiltonen ordez, baina hirugarren falta egin du dagoeneko. Eta aulkira. Txalotzeko Sito Alonsoren arriskuak, ez? Hor momentu larri batean Julen Olaizola kantxaratu du. Hala ere, Geskrapek oso ondo irakurri du, ez? Nun zeuden audadea, Hamiltoni behin eta berriro baloiak emanez, eta pixkanaka ari da, ez? Aldea lortzen markagailuan, baina, Julen Olaizolak ere izan behar ditu minutuak, ez? Ez bakarrik entrenamendu moduan, baizik horrelako partiduetan ere bai. 16-10, jaurtik eta libreetan, Gipuzkoarrak. Bizkaitarrak berriz oso ondo, pertsonal jaurtiketa horietan. Ziziz, Salgado atzean utzi du, Mamadou Sami, bai. Eta gainera falta atera dio. Azken, 3 jokaldiak, oker espanago, pivotak, barrukaldean eta 3koak. Bai, mina handia ari da egiten, Zestra Bizkaia hor barrukaldean, ez? Behin eta berriro, Hamiltonekin, Munbruk ere jokatu ditu hor beko zutonean, pivot moduan. Oain ikusten ari gera, ez? Mamadou Samekin saiatzen ari dela hor barrukaldean eta badirudi hor zaitasuna dituela, ez? Kontuen izaten badu zenbat falta dituzten hor pivot donostiarrak. Woods, Kuksix, Salgadoren bila, Douglasek pivot laguntza. Mamadou dauka orain aurrean, ez, labur, motz gelitu zaio, eta baloia urbina izango da, oraindik ere. Aserre Herbel, oso aserre, bultzada izan du Rubioren partetik, eta oso aserre paiarekin, esan ez, bultzada argia izan da, ezuk gainean ikusi duzu, pitatu zazu. Ba, ez dakinik, hainbesterako bultzada izan den, bera oso aserre zegoen mintzat. Bertan zegoela bai bintzat, epaila hori bai. Bai, epaila zegoen, eta nik uste dut hor bi jokalaria joan direla, ez? Baloi bila, etzegon leku askorik, eta horrelako bultzadak askotan izaten dira, ez? Beak ere askotan egindako bultzadak dira. Ez, eta nik admititu beharra dakat, zuzenean bultzada antiagoa iruditu zaidala, gero errepikapena ikusita ez zait horren besteako iruditu. Hain besteko ez da izan. Ziziz, Jezarlekura eta Raúl López berriz ere kantxara. 14koa da, aldea, diferentzia, beti ere Bizkaitarrak goitik. Ligako partiduan ere alaxe izan zen. Normalean Bilbotarrak izan ziren goitik, baina Kuksik zirukoa bai! Iru! Rigako iruko jaurtitzaileak asmatu egin du. Eta hurbildu bere taldea 11 orain. Zein garrantzitsua den, kantxa zabaldu eta kanpotik asmatzen duen jokalari bat eukitzea. Urratxak orain Basilia izek. Defentsa ona, Kuksizena orain, Bai, zailtasuna ditu Lagunarok blokeo zuzen hori defenditzeko. Oain aspalditik handago modan, baina oain iaia talde guztiak erabiltzen duten blokeoa da hor, ez? Hor goikaldean. Duzko Ivanovicek aldetu bestela, ez? Bai, eta orain arte zailtasun batzuk izan ditu, ez? Hori defenditzeko Lagunarok eta etekin pixka bat atera du talde bilbotarrak, baina badirudi Kuksizek lortu duela defenditzea azkeneko erasoaldi hortan. Eta orain Douglasek esan du, nola ba? Mamadou Sam daukat aurrean, Neoni ere buruzburuko egiten saiatuko naiz, pertsonala atera dio Bartzelonan egindako jokalariari. Bai, hor antolatzaileak irakurri behar du, ez? Norekin jokatu nun daude audadeak, ze puntu indartsua daukagun, norekin jokatu, ze sistema, nun kokatu baloia, eta hortan Javi Salgado oso trebea da. Badirudi indargabe bezala dagoela, David Douglas, azken 3 jaurtiketetan utxe egin du eta 3etan motz gelditu da gainera. Txaloak zalek eta asmatu. Azkenean, David Douglasek berriz ere urruneko pasea ez. Orain, Guille Rubio bixi-bixi azkar listo ibili da. Igerri egin dio eta lapurtu egin du baloia Gipuzkoarrentzat. 33 eta 43, Salgado. Douglas eta Mamadou Sam borrokan. Pertsonala,
Igarri aldio, Salgado kor dagoela behar bada altxorra. Bai, seguru baietz. Azer izarra da Javi Salgado eta bea badaki noren aurka jokatu behar du, nun kokatu baloia eta hemen ikusten ari gera bain eta berriro, ez nola ari da dobla zen bila. Gorputzuz ere, esan. Bai, esan behar nuen Sito Alonsok berehala deitu diola Javi Salgadori, izan ere ez dauka beste utxarterik eskatzerik eta azken jokaldi bat nahi du. Eta esan dio zer dan jokatu behar dena. Doblasek oraingoan bai lehenengoa, baita bigarrena ere. 35 eta 43, bilabetza izango dira. Uneko 75, hor daukazue. Jaurtik eta libreetan, 80 dira bilbotarrak. Raúl López eta Salgado. Bera, barruraino López, ez, lapurtu egin dio. Salgadok baina oraindik jabetza beltza izango da. Esku azkarra gor elabilitu Javi Salgado. 9 segundu izango ditu oraindik jokaldia burutzeko Katxikarisen taldeak. Diferentziarik handiena. 10-koa, 27 eta 37 zirenean. Eta orain Neto, gutxen lekuan. Azken jabetzarako izango da noski. Basile Jadiz. 7 segundu oraindik jaurti egin du greziarrak asmatu ez. Gile Rubio, Salgado badu denbora, badu Astia. Lagunarok, 2 segundu baino ez, hor da jaurtik eta irukoa, ez. Uztaian jota ez da sartu, lehenengo laurdena ere olaxe bukatu da, orduan ere ez dute asmatu ez da oraingoan ere, lehenengo zatia bukatu denean, Euskal Kopako finalean hemen Ilunben Donostian, Lagunarok 35, 43, Jeska Bizkaiak. Atsedenaldia berehala garazuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri danoi berriz ere. Euskal Kopa da, Euskal Kopako finala Ilunben Donostian. Lehenengo zatia bukatu denean Lagunarok 35 eta Jeska Bizkaiak 43. 8 goitik dira bizkaitarrak, 13 goitik ere izan dira. Eta horra, gaurko atsedenaldiko protagonista Adolfo Barrenetxea. Jokalaria, entrenatzailea, presidentea ere bai. Eason, 50 urtetik gora, saskibaloiaren inguruan Gipuzkoan. Eta jakina, txapela ipini diote, horrez, azken urteetan, 2001 aurrera esan bezala Easoko presidentea ere bai, orain Horezko presidentea, Easoko talde txikietako jokalariak bere inguruan, orain kantxaratzen ari diren profesionalei asilua eginez, ezta? Bidea emanez. Hala da, eta nire entrenatzailea izandakoa ere bai. Hor bea izan zen laguntzailea J. Antonio Gaskarekin. Diko Proga eta Dikos talde historiko hartan. Atzo. Bai, atzo. Eta bai, merezitako omenaldia jaso du bai. Ondo merezitako omenaldia bai noski. Horrelako jendeari esker irauten dute taldeek eta baita kirolek ere. Herrietan, hirietan eta kasu honetan Euskal Herrian. Adolfo Barrenetxea. Partidua finala, Euskal Kopako finala. Lagunaro eta Jeska Bizkaiaren artean lehenengo zatiko irudirik ikusgarrienak dira hauek. Lehenengo laurdena eroa, bizkorra, erasokorra, ikusgarria. Eta gero apur bat baretu eginda partidua. Bai, eta nire ikuspuntutik epaileak ere zeresan handia izan dute, ez? Hortan, falta asko pitatu dituzte, 30 falta bien artean. Jaurtik eta libre mordo bat, 31 gehiegi gelditu da jokoa eta ikuskizun aldetikan zerbait moteldu eginda, ez? Partidua, espero dezagun oain beste era batean joatea partida, azkar xeua, ez dakit ez, beste abiadura batean ikuskizuna aldetikan asko zeo beto joateko partida, ez? Espero dezagun hori gertatzea. Eta bestela ikusiko dugu, ez? Baino Jaurtik eta libre gehiegi alde batean, beste zain beste, baino 13 lortu ditu sartzea Lagunarok eta 11 saiakera egin ondoren 10 sartu ditu
Jeskra Bizkaiak. Hor dira estadistika nagusiak, bai. Galdutako baloiak ere 10 eta 11. Bai, asko, ez, abiaduraz jokatu dute lehenengo laurdenean eta hor 8 baloi bakoitza galdu dituzte. Eta badirudi, ez, geho lasaixo ibili dela. Geho oreka gehiago aurkitzen ari da, ez, Iruko marratikan barrukaldean jokatuz, Jeskra Bizkaia, bosaiak bakarrik Irukoak. Ez dira ohikoak, ez, hain gutxi egitea, baina badirudi barrukaldean jokatzea erabaki duela. Eta beste aldean, 11 saiakera egin ondoren bizan hartzera bakarrik, 100-20 ez da iristen, ez da porzentai izugarria, ez, Donostiarrentzat, hobekuntza egin beharko dute, arlo hortan. Josean eta joko eroan biak nahiko parean ibili dira, baina lasaitu denean jokoa Jeskrapek eman du bultzada, ez? Bai, Jeskrapek eskarmentu gehiago dauka, ez, talde luzeagoa esango nuke, izen handiagoak, gogortasun gehiago erabiltzeko aukerare bai, bere defentsan, eta zaitasun gehiago jartzen dizkio lagunar hori, eta sisteman bidez etekin hobeagoa lortu du, ez, esango nuke, blokeo zuzen horrekin. Eta aipatu duzu, Josean, barrukaldean, Ibekuek ere berehala egin ditu pertsonalak, eta orduan horren mugatu egin du behar bada Sito Alonsoren rotazioa. Hortxe, orain, Woodsekin eta Netokin zer egin behar duten esanez, alderik, diferentziarik handiena 14 puntukoa izan da, 14 puntukoa, 29 eta 43, orain 35 eta 43, Papanakarios, Greziarra epaile egin barriketan. Bai, lehengo faltaren arira ari dira esaten, Papamakarios esaten ari zitzaion, nik zer egin behar dut, bera lurrera joaten baldin bada, nik ez daukat errurik, eta ez, baina bultzaka zikoa zen, eta horregatik adierazi dizut, eta besteak bultzaka, ez du ba? Doblas, David Doblas! Begira nola hasi duen bigarren zatia, Lagunarok ez dio markagailuan urrun joaten utzi nahi Jeskra Bizkaiari. Basilei Adiz eta Rakovic blokeoa egitera Erbelek urrunekoa, ez, Uztaian jo eta errebotea Papamakariosek. Seira, beraz, gutxitu du aldea orain Lagunaro, gogoan izan ligan jokatutako partiduan aurretik ere ipini zela, gero Lagunaro 18 atzetik joan ondoren, orduan Netok ipini zuen bi bider, bai lehenengo laurdenean eta baita hirugarrenean ere, Iruko jaurtiketei esker hain zuzen. Basilei Adiz. Netok orain pertsonala. Keinua, zein ondo egin dion hor Lopezek, Raul Lopezek, eta lehenengoa du. Hortxe jokaldia errepikatuta. Eta nahiko zaila izaten da defenditzea mugimendu hori, ez? Abiaduraz jasotzen duzu alde batetik baloia, inertziak beste aldea eramaten zaitu, eta keinu horrekin irabazi egin du leku pixka bat. Doblas eta Rakovic. Urratxak. Konturatu da bera. Gorputza espero zuen Rakoviceko Doblasena. Horren bila joan da, hemen ikusteko dugu, ez? Oida. Oso ondo Doblas horre. Oso ondo ikusteko aukera izan dugu errepikapena, eta beak ies egin dio atzekaldea. Eta horregatik eman dio baloia, baina berandu. Ordurako pausuak eman da zituelako. Zur, oso, Erneor, David Doblas. Raul Lopezen falta orain, Raul Netori, eta hirugarrena du Lopezek bai, Francisisek ez du gaur partidu handirik jokatu. Raul Lopezek ez du, ez, Raul Netok errepikatzea azkeneko partida, bere aurka, eta badirudi behin eta berriro ari saiatzen, ez, bere jokoa mozten. Bai, ez da, jokalaria pikatu ere egiten direla eta matrikulak hartu egiten dituztela, eta behar bada bideoan partidu osoa berriro ez dute ikusiko, baina sensazioak eta gaur honek agarra jotziak. Memoria izaten dute hauek ere. Woods! Oso ondo jokaldia hor Lagunarokoek, Papamakariosek gutxi eman dio, eta lau puntura ipini dira Gipuzkoarrak. Eta laguntzetara berandu, Gipuzkoarrak ez? Bai, hemen argiketa bat egin diote Raul Lopezi eta oso ondo kargatu du, ez, Raul Netoren aurka, eta laguntzari gabe dotore bukatu du. Erbel, bera bakarrik, bai, keinua. Rakovici baloia emateko keinua, pausuak markatu, kaulan lagundu, eta 47. Jeskra Bizkaia.
Erasoan etorria falta zaio orain. Jarioa Lagunarori. Papamakarioz bera sartu da barrura. 3 gizon ditu gainean. Rakovicek baloia lapurtu. Getik irakutsi dio baloia, horrez inguratuta zegoen 3 jokalariaz eta hor aukera izan du Rakovicek. Ez. Barrura, Rakovic eta Douglas berriz ere. Bat, bi, bueltardia orain Rakovicek. Eta neuren falta, Herbelena, erasoan. Bai. 3. du Axel Herbel belgiarrak eta horregatik Moorman jokora berriz ere Herbel jesarlekura. Neto eta Woods zerbait behar du Lagunarok markagailuan hurbiltzeko eta partidua bizirik mantentzeko. Zaleak ere konturatu dira eta horregatik hemen txaloak eta aupada babesa Lagunarori. David Doblasek normalean egin behar ez duen jokaldi bat egin du, baina gauza positiboa atera du. Rakovicen laugarrena, ez da gutxi, ez? Nik ez dut ulertzen Rakovicen jokoa, ez? Ikusita... Ez daukala zertan egin behar. Ez, nik uste dut hor aukera bazukala atzekaldea joateko eta atzerago itxoiteko barnekaldi hori, baina hor adimentzuz jokatu du David Doblasek. Neto bizkor baloia lapurtuz atzekaldetik gutxi eta pertsonala. Sekulako jauzia dauka Woodsek. Erraz egiten duela dirudi guzti-guztia, naiz eta orain ez duen asmatu eta Raul López bera ere galdezka neri izan alda. Moermani adierazi diote, baina ez dakit Moerman hor zegoen, bai, hortxe bai. Azkeneko segunduan eman dio kolpea eta berari adierazi diote. Mumbrú, jesarlekura berriz ere, Grimau orain jokora, jaurtiketak Woodsek. 8 puntu sartu ditu, orain arte 9. du hau. 3koetan ez, 3koetan 3 aleginduta bat bera ere ez du sartu. 2koetan ondo, eta jaurtiketa libreak orain arte, biak barrura. Quintel Woods hortako txekarri dute, puntuak egiteko. Ez dakit zer iruditzen zaizun Josea, baina nik uste berak badakiela taldean izarra izan behar duela, taldekidek ere badakitela izarra izan behar duela, eta bere bila ibiltzen dira behin eta berriz horregatik, ez? Bai, hala ere, oaindikan nabaritu zaio, ez? Fisiko aldetikan ez dagoela punta-punten eta pixkanaka jartzen ari dela. Gero eta gehiago erakusten du bere jokoa, zertzela batzuk ere noiz behinka ikusteko aukera baditugu, baina hala ere falta zaio oaindikan, ez? Baina espero ezagun, ez? Ikuskizun aldetikan horrelako jokalari on bat hemen inguruan izatea placer bat delako. Moerman, joan egin dira 24 segunduak, joan egin zaizkio Heskra Bizkaiari oso ondo defentsan Lagunaro, eta jabetza izango dute orain Donostiarrek. Eta fotu eskatxikariz oso haserre, faltak adierazteko eskatuz, bultzaka da argia eman diotela horre Ruger Grimauri eta horriek ere adierazi behar direla. Doblas. Erasoko falta, ukondoa erabiltzagatik. Eta teknika ez diotenean adierazi. 3. du, Doblasek ere bai. 3. du. Falta argi izan ez. Bai. Lekuaren bila besoakin... Oso goian ukondoa ez da guain altu. Hortako jaso egin behar da. Galarazita dago, ez, ukondoak erabiltzea. Lurrean gelditu da, Raul López, operazpanago. Bai. David Doblasen aurka jodu, kolpea latza eraman du. David Doblas geldi zegoen, baina kolpea latza izan da. Orain badijoa markamena eskatzera David Doblas, baina kolpea egitan arroka baten aurka ematea bezala, ikusi orain. Hor da bai, errepikapena beste bi kamarekin ikusita, baina jendea ez dago hemen gustora, Lagunaro zaleak ez daude gustora, Kontrarasoa gelditu dutelako epaileek. Noski. Baina... Lurrean zen Raul López. Hala ere saskibadoian normalean ez da gelditzen, ez? Horrelakorik ez baldin bada oso larria. Hala ulertu dute baloia gelditu arte. Lagunaroko zaleek. Woods.
Eta Grimaroen pertsonala berriro ere erritmoa behin da berriro apurtuz, ez da? Enbeste pertsonal... Bai, bonusean sartuta dago Eskra Bizkaia dagoeneko, haindikan 6 minutu ia gelditzen diren momentuan, eta pentsa, ez, zenba jaurtik eta libre izango diren, berdin jarraitzen baute, ez, tenka honekin defensa. Nik uste Jokinek ikusiko zuen behar bada, baina Raúl López Horixe esatera joan zaiola epaileari, ez da? Hainbeste pertsonal. Nik uste eskatu diona izan dela, kolpean, ez dela kolpe polita izan eta kontuz ibiltzeko jokaldi horiekin oso gogorra izan baita eta bai faltak alde batean eta bai bestean adierazi behar direla. Hamilton, lehenengoan ez, errebotea begira zeinek hartu duen netok jaso du errebotea, barruraino ez ba. Woods, hor zeukan Doblas, Zai. Hamiltonek berea dela utxa eta baloia oraindik ere etxekoena izango da. Neto 16 segundu dituzte jabetza bukatzeko. Kanpora Doblasi. Hor dauka laguna antolatzailea berriz ere. Estatikoan. Ikasetako sistema, ea ba. Nola burutzen duten orain Lagunarokoek, Korolev. Ez du apenas ikusi Korolev orain arte. Oso behartua zen jaurtiketa hori. Erdira jo behar izan du Korolevek. Baloia Bilbotarrentzat. Grimau. Urratxak. Bai. Eta orai esplikazio ez, Ruia Grimau ez dakit banik. Horra begira, arrinda, Ugaztaba, Bilbao Basketeko Ugaztaba eta alboa Miguel Santos. Hau ere presidente izan dakoa. GBZ. Ez dakit, baina hemen esan beharra dago jokalari asko kesu direla. Saskibaloian lehen ohikoak ziren jokaldiak, orain pitatu egiten dituztelako epaiek, bai traspieza, bai rebertsoa eta ez daude gustora. Bi jokaldi polit desagertzekotan daudelako. Hori irakurri ahal izan dugu bai Twitterrean, bai Facebookean eta gainontzeko lekuetan jokalariengan, Nik Grimauren barnekaldi hortan ez ditut ikusi urratsak. Ez da nik ere. Errepikapena ikusteko aukera ona izan dugu. Hor errelaizoarak oso ondo jarri du, irudi hori, eta barnekaldi hortan nik ez dut akatsik ikusi. Bueno, epaileana ikustekotan zerbait. 45 eta 47, begira nun dagoen Lagunaro 2 puntura ipini dira berriz ere Gipuzkoarrak 10 eta 4koa hirugarren laurden honetan eta epaileak euren artean berriketan hemen gure aurrean lehen Jokinek esandako kriterio edo irizpide horiek bateratu nahian seguruenik. Matxikariz. Nico, mi pase doy al canst pasa. Stay in the middle. Nico, Kitay plays on. Hey, finta, fake. You pass back over here to okay. You pass back. Screen. Screen. Vamos. Josan, 14koa, diferentzia momentu batean, gero atsedenaldian 8koa ere bai, eta begira, hortxe, gain-gainean ditu Bilbao Basketek orain Lagunarokoak, hau ikusi genuen. Bai, hirugarren jardunaldian ere bai, errepikatzen ari dela, partidaren ritmoa edo zenbakiak, oso indartsu hasi zen Eskra Bizkaia, gero atsedenaldirako errezago ematen zuen eramango zuela partida eta hirugarren laurdenean pixkanaka berdinketaren bila, Lagunaro, eta badirudi gaur ere modu hortan ari dela jokatzen partida. Sí, argitasuna falta zaio. Gaurko partiduan bai behintzat. Lehen esan dugu entrenamenduena, nekearena, Jokinek esate zuen Lagunarok entrenatu duela, Bilbao Basketek ere bai, baina jaurtiketak egin dituzte. Beraz, ez dirudi, fizisentzat hori arrazoia izan beharko litzatekenik. 45 eta 47. Egun txarrak denak ditugu, Bai, horregatik. Baina esaten duen etorri denetik, zein jokalari puska den jakinda, partidu borobilik ez duela egin oraindik.
Defentsa ona orain David Olasek egin duena eta bera ere piztu da, hori ematen du behintzat, defentsa honekin, Ba begira, Lagunarok partidua berdintzeko edo aurretik ipintzeko modua dauka orain. Hirugarren laurdena bukatzeko 4 minutu pasa falta direnean. Korolev, Laguna behar du. Berak jaurti! Ez da sartu, erreboterik ez zeukan hor. Lagunarok, eta beraz berriro ere jokoa Zisisek antolatuko du. Aurreko utxartean, Sito Alonso esan di jokalari, barruan egin behar dugu min. Barruan ahal egin du behar gara min egiten. Kanpotik ez gabiltza ondo, barrura jo dezagun. Eta beitu, urrengo jokaldian, hirukoa. Hala ere, etzen erabaki txarra, hor Korolevek ikusi du, markagailuan, goitik ibiltzeko modua. Goitik jartzeko aukera, jabetzare aurrea zikoan, eta hain horretzek mogitzen, eta ni usteet zentzun ez egin duela jaurtiketa. Sartu balu, pentsa ez, Wow, hemen ilunbe guztia, partida guztia zehar atzetik, eta hori aurrean ipintzeko momentua zen. Bitik bat, sartu du Grimauk. Beraz, Goitik orain. Desoreka galanta jaurtiketa libre arlo hortan, eta 6 darama Lagunaro eta Mairu. Haze kolpea eman dion orain, blokeoan, Zizisek, David Oblasi aurpegian, egundoko ukondoak da eman dio. Grimau eta Filipic. Apamakarioz dauka gainean, Kroaziarrak. Grimau bera bakarrik sartzeko aleginean. Ziziz, jaurtik eta Greziarrak. Ez, errebotea Doblasek, ies egin dio eskuetatik. Wurz badoa, begira, Dotore. Papamakarioz. Orain urratxak Papamakariozenak egia da egin dituela, Egin ditu, lehen loak. Hauesek izan dira, Garbienak orain arte. Oie, bai izan direla, urratxak. Bai, orain konperan ez da. Sito Alonso, kexu zen, lehen Roger Grimauk errebertsoan urratxak egin dituelako. Eta, nik ez ditutu ikusi urratxak, niretzako ez dira urratxak, baina badakizu orain urratxak adirazten direla horrelakoak. Hala ere hor pasea aurrea xo behartzun jaso Papamakariousek, eta ez dakit agian horregatik eseri duen edo ez, Quintel Butz. Sito Alonso, Maikoekin ere. Erake, aldaketa eskatu duela. Ziziz! Markagailuan Goitik oraindik Bilbotarrak. Urratxak. Neba da. Bai, argiak izan dira gainera, hauek ere bai. Bai. Baina, jokoa gelditu, behin eta berriro. Jario apur bat nahi genuke, ez da? Aldaketa orain, aspaldiko parte, Sibekuek kantxa da. Hala ere, Navarrok ez dakit jokatzeko aukerarik izango zuen ligan desan guztia pitatu ezkero. Pilepitxek orain egin du Navarrok beti egiten duen, eta Navarrori ez diote adierazten. Navarro da. Zizizen falta. Kamisetatik heldu duelako, Ziziz lurrera joan da eta berak eskatzen zuen erasoko falta, baina ez dakit. Hortxe dago partidua, Hortxe dago azken minutu hauetan, 3ko aldea, 2ko aldea. Baina Lagunaro ez da iristen oraindik. Partidua berdintzena, Netok orain, hor da jokaldia errepikatuta. Puntu bakar batera ipini dezake bere taldea, ez ba, ez du ipiniko. Ez da bigarrena ere. Eta beraz, 3ko aldea oraindik, Ziziz. 3 minutu ia. 3garren laurdena bukatzeko, Zizizen bakarkako jokaldia egin nahi. Txapela ipini diote Papamakarioz. Netok 3ko egingo aldu ez. Keinua, erdira sartu. Grimauk. Kuksix, bai. Ondo Kuksix, oraingoan. Begira ba. Eta Sito Raul Netori sekulako bota dio orain. 3koa zergatik ez ote duen bota. Esan ez. Bai, bazirudien garbi zeukala. Baina kenua egin duta barruan zaioan da, eta hor Agostuloan sartu da, Grimau. Kuxiken pertsonala. Puntu bakar batera dago. Jokalariak hartzen dituzte erabakiak, hor epe laburrean, eta momentu hortan nola jasotzen duzun baloia, nola kokatuta dituzuen oinak. Nola ikusi duzuen aurrekoa. Hori da, zer daukazun buruan, eta erabakiak hartzen dira momentu hortan, ez? Eta gustokoak edo ez,
jokalariak hartzen dituzte. Ba, baina entrenatzaileari dagokio baita ere. Bai, zuzenketa egitea, baina. Baina ni kokildu egin da, ez? Aurreko bi jaurtiketa libreak utxe egin eta esan du, ba, espada iruko ez du botako, ez? Neto! Bi puntura dago Lagunaro hortxe. Ertzertzean. Kanpora, kutsegiz. Papamak ere esena da irukoa, ez. Errebotea beltza, Hamiltonek. Hori da indarra hori. Indarra eta oiua. Etxetik ere entzuko zenuten Hamiltonen oiua. Ungru poste txikian. Beko zikonean. Ibezkoaren kontra. Bai, Maixu. Jokaldi horretan Maixua. Eta utxartea. Zita Alonsok. Bai. Berrirore joan eginda apur bat. Bilbao Basket. Gogoan daukandola. Hirugarren jardunaldiaren amaieran. Hauxe partidu bera. Igandez, eguardian. Etorri behetik gora, etorri zen Lagunaro goitik ipini eta hala ere irakurketa positiboa egin zuen Katxikarizek esan zuen. Jakin izan dugu momentu zailetan ere patxada euki eta partidua eta markagailua kudeatzen. Él es fuera. Él es fuera. Look, él es fuera. We pass. Javi Katz. You are here. Javi Katz. Diego Maquenes, sí. Pass the ball, Rick. And that pick for Ekene. Wait for the pick. If they help, Salgado is alone. If you don't want to pass because you are in a bad position, Salgado receive the ball and we play. One in this way. But then for you. Seketentzat berriz ere jokaldia, ez da? Ba, konfiantza handia eman nahi dio, erantzukizuna eman nahi dio Sito Alonsok azken fitxaketari. Eta partia politari da jokatzen, ez? Horrelako eskolta bat izatea eta etekin handia ematen badio taldeari, konfiantza ematen bazaio, dagoeneko 11 puntu lortu ditu, bi errebote. Ia jaurtiketa guztiak bi iruko ezik barruan jarri ditu eta badirudi, ez? Nahi dizkiola eman ardura gehiago orain. Hoi da, erantzukizuna. Salgadoren da jaurtiketa barrura! Salgadoren irukoa barrura eta puntu bakar batera. Ipini dira Gipuzkoarrak, 50, Lagunarok 51, Jeska Bizkaia. Umbruk. Urratxak berriz ere, ase, akats falta, edo akats festa, hobeto esan da, dagoen garkoan. Ba, begira, hau da 19. baloia galdu duena Jeskapek. Gehiegi dira. Gehiegi, eta 15 Lagunaro, ba, pentsa ez, nola di joan partida. Katxikariz desesperatu xamar dago, epailei begira, baina orain berriz ere, aurretik epintzeko modua du. Lagunaro, Kile Rubio, Ekene Ibekue, ez, errebotea azkenean Zizisek, hau da hau borroka uztaipean. Momentu beroenak dira hauek. Orain guztia baliozkoa. Bai, lehen horiek pertsonalak ziren, orain ez, zitsuraz. Momentu beroak, esan bezala kantxan, Grimau, Mumbru laguntzeko, Hamilton, Muermanek irukoa, ez. Eta errebotea berriz ere, beltza. Horritz egin imar zuten, kendu egin dio Ikeuek Gile Rubiori eta Gile Rubio zur eta lur gelditu da. Ez zekien nora begiratu ere egin. 50-51, Ziziz. Ez dago pertsonalik, Muermanek berriro, ez da hau ere. Hamiltonek errebotea. Zizisek orain, ez da hau ere, errebotea. Ekene Ibekue. Muerman lurrean gelditu da. Mina hartu du, Bikoitak adierazi dizkiote Ibekueri eta bi jokalari min hartuta, Salgado, horre Hamiltonekin blokeoan sekulako kolpe hartu du eta Moerman ere lurrean ikusi dugu, beraz. Eta Moerman, besteak beste, iruko jaurtiketetan jokalari ona da, baina azken bi jaurtiketak beretzat izan dira. Eta gainera bakarrik zegoen. Orduan, lasai jaurtitzeko modukoak ziren, ez du asmatu. Errebotean ala ere, hor da Mumbru, barru da. Baleko alda. Jokaldia, bai. Baleko alda. Bale, batu zuen, bai. Baietu ze dut, baina bada espadan begiratu ingo dute, hemen mailan.
Tarte bat egin behar diegu iragarkiei eta horren ondoren esango dizuegu zer erabaki duten epaileek. 50-51 orain arte. Hemen Euskal Kopako finalean. Ontzat eman dute Munbruren irukoa, azken jaurtiketa hura, jabetzaren barruan egindakoa zela, hor da jokaldia errepikatuta. Bai. Azken unean, baina bai. Gero piztu da argia, bai. Bai, justu, baina hor trebetasuna, erakutsi du hor Munbruk, Ikutu baloia eta armatu besoa. Erasoko falta orain Gile Rubio hori. 50 eta 54 beraz markagailuan. Eta geroz eta asarreago ilunbera hurbildu diren Lagunaro zaleak. Epaileekin, noski. Ziziz. Laugoitik, Jeska Bizkaia. Herbel eta Papamakarios. Herbelen jaurtik eta errebotea Koksiksek. Salgado. Irukoa sartu du azken jokaldian. Gero Munbruk erantzun dio. Ea orain zer egiteko gauza diren gipuzkoarrak. Papamakarios, Salgadoren bila. Herbel argi, listo, Erne. Lasai egoteko. Salgadok, badagoela denbora eta oraindik 11 segundu jabetza honetan. Tentsioa batez ere markagailuak ematen du. Hortxe dagoelako Lagunaro, ikusten dute gipuzkoarrek gauza direla, horra! Barrukaldean orain eta baietz eginez Sito Alonso, hori dela eskatzen duen jokoa. Berriro ere 2 puntura dira Lagunarokoak. Baina behetik oraindik. Munbru eta Ziziz. Ereziarrak jaurti bai. Oraingoan Zizizek sartu egin du. Bere alegina 6 puntu daramatza dagoeneko. Behin ez du egingo salto Ikeuek eta barrura noski. Hor hala ere oso ondo moldatzen den jokalaria da, Ziziz hor gelditzen da denbora batean eta jauzia nahikoa izaten du loratzeko baloia. Urratxak orain Ikeuerenak, argiak. Bai, hauek bai. Hemen ez da inor fijatu oraingoan. Ibekuek berak ere ikusi du. Lehengo lapurtu egin diote Illa baloia. Gero Kosta egin zaio behetik ekartzea. Ziziz. Basile Jadiz eta Munbru. Basile Jadiz gorputza atzera bota, ez. Ibekueren falta, ondo harrapatu dio Hamiltonek hor lekua, eta gero eskua sartu behar izan du. Laugarrena. Oso ondo hasi du partida, baino 3 falta horiek nire ikuspuntutik oztu egin dute bere jokoa, aulkian minutu asko egin ditulako, eta kantxarratu denetikan bigarren zati honetan ez du, ez askorik positiborik egin. Bai, hor egia esan gaizki kokatuta zegoen, hor leku horretatik zaila zen. Basile Jadizek iruko aurrunetik, barrura, 3-3, Basile Jadizek irukoa sartu du. Eta badoa berriro ere, apurka markagailuan iesi Jeska Bizkaia. 52 eta 59. Salgado, Gile Rubio, bai, oso ondo. Erdirantza etorri eta Urpalaz baloia utzi. Ez dago konforme Katxikariz, hori ezin duela egin pentsatuz. Bai, bere lekutikan atera du defenditzailea eta hor abiaduraz jokatu du barrukaldea, laguntza berandu iritsi da eta oso ondo utzi du baloia. Herbel. Ezinez ari zen hor, ez zuen lagunik ikusten. Eta azkenean, gutxienez, baloia beltza izatea lortu du. Bai, hankan eman dio horre Ikeu edo Ibekue barkatu, Ibekueri. Eta azkenean 14 segundu dituzte Keskrapekoek. Bosgoitik. Ibekue kendu egin du orain. Sito Alonsok eta Doblas berriro ere kantxan ipini, Raul López. Goitik Hamiltoni, ez dago saskiratzerik, baina Doblasek ikusi du atzekaldetik alejupa egingo ziola eta pertsonala egin dio. Ederra jokaldia, ze patxada hartzen duen Raul Lópezek
momentu eritxe arte. Kontuan izanik 4 segundu bakarrik gelditzen zirela eta hala ere saiatu da. Lehenengo aukera Herbelekin nahizun jokatu beko zutoinean, ez du lortu, eta gero atzeko atia iriki du hor Hamiltonek, eta hor utzi dio, loratuta baloia. Bai, eskarmentuak, kilometruak, hori dana badauka, doaiak ere baditu. Eta ohituta dago, momenturik beroenak, momenturik zailenak jokatzen, azken baloiak jokatzen ere bai. Bai, hemen hirugarren jardunaldian ere beak hartu zituen azkeneko 2 hiru erabaki zuzenak eta hor egin zuen Biko jaustiketak, bai. Salgado Kirukoarekin erantzun dio orain, ez du asmatu. Itxartea, Zito Alonso esatu duena. 7 minutu falta dira partidua bukatzeko. Eta euneko 18an besterik ez du asmatu Lagunarok orain arte hirukoetan. Orain kendu egin du, Utxartea, ez dakit. Maiarekin hitz egin eta azkenean kendu egin du. Hamilton eta Doblas. Haze jauzia Hamiltonekon. Ene. Partia borobilari da jokatzen, gaur Hamiltone, pentsa, 9 errebote, 15 puntu, 27ko balorazioa, bea da hoberena partidan zehar. Zenbakietan, nolako tenkarekin jokatzen da. Tensioa. Bigarren teknika, Herbeli lurrera botatzeagatik. Lehen mintzat Hamilton adierazi diote eta orain bigarrena. Eta Herbelen laugarrena da baita. Itxura egiteagatik adierazi diote epaileek. Katxikariz ez dago gustora. Laguntzailea ere ez. Estapeda bere laguntzailea ere. Eta Raul Lópezek bere lagunak, taldekideak batu, bildu egin ditu bere inguruan hor. Eta zer egin behar duten, esan die. Bai, momentu hauetan ikusita nola dagoen markagailua, burua hotz izan behar da, ez? Eta hor, adimentzuz hartu du erabaki hori, hitz egin, lagunekin eta moldatu, ez? Urrengo defentsa. Eta hau da, ez? Burua eskatu hori da, bai. Bero. Burua eskatu. Biak sartu ditu Salgadok eta baloia berriz ere etxeko entzatzen, Lagunaroko entzatzen. Baina galdu egin du Netok, hor da. Ies egin dio, ez du behar bezala baloia jaso, esku artean. Eta Raul López erasoan. Herbel. Lau pertsonal izan arren jokoan jarraitzen du. Belgikakoak, Mumbrú, kanpora. Herbelek irukoa, barrura. Bikoa eman diote zapaltzen ari baitzen. Bikoa ba. Aldalurrek eta Jokinak ondo ikusi duten moduan. 56 eta 65. Bederatzikoa da aldea. Gogoan izan, puntu bakar batera ere ipini direla Gipuzkoarrak. Baina poliki. Ies egin dute berriro ere markagailua. Aipatu dizuet, Katxikarizek lehen nola esan zuen. Joan den igandean hirugarren jardunaldiaren amaieran horretxek eman ziola poza. Nola kudeatu zituen momenturik zailenak bere taldeak, urratsak horrez ere. Ez ditu kontatunik. Bai, urratsak izan dira. Bai, ez ditu kontatu ez hauek, baizik eta zenba bider adierazi dituzten urratsak gaur epaileek, baina gehiegi adierazi. Dozena batetik gora dudaik gabe, Seguru baietz. 56 eta 65. Dani. Yes? Guille. When he's close to the line, you are resting. He's coming back. Go. Pasas. Vale. Hey, on. If not, hand off. Hand off. If you are here, if you realize we cannot pass, Guille play with you, hand off, pick and roll, but you pass the ball, Raul here. You play the pick and roll, okay? Go here, right? Yes. Go back? Yes. Now go back, here, now, okay? Let's go. Quinten Woods, berare bai, enbeste urte, eta ala ere, entrenatzaileari ulertu ez duena. Argitasunak eskatuz, bai, argitasunak eskatuz. Nola, berriro ere atzera joan barra aldaukat, bai, horra, bestaldea uste nuen ez ba.
Bederatzikoa da diferentzia. Bizkaiakoen alde, Jeska Bizkaiaren alde. Eta baietz, badutela irabazterik esan ez hemen. Zalek, ilunbera hurbildu diren Lagunaro zalek. Gusek irukoa, ez. Rakovicen bosgarrena. Bai, bera badoa bentsat, ez? Nire irutu zait. Badoa eta Hamilton atxara ezi dute dagoeneko. Ez du ba, apenas minutu bat ez du jokatu, irten denetik berriro ere. Ez dago bere buruarekin konforme noski. Horda, bultza. Doblas eta Rakovicen arteko borroka horretan. Baloia beltza izango da. Baloia Bilbao Basketeko entzat izango da. Eta Hamiltonek hartu beharko du falta diren 5 minutu hauetan. Barruan jokatzeko ardura Bilbao Basketen. Rakovicen gorputz guzti hori kontrolatzea ere ez da erreza eta hemen ikusi dugu, ez du lortzen egokitzea, epaileen irizpide horiek kontrolpean izateko. Baina gogoan izan Erbelek ere lau dituela. Basile Jadiz, kanpora Mumbrú, ez du irukorik jaurtina izan. Eta pertsonala egin duela Quintel Wutzek diote epaileek. Baloia lapurtzeko aleginean, zaplastekoa eman diola eskuarekin Mumbrúren besoari Wutzek. Beak esu zen, baloia ikutu delako. Hamilton orain. Hamilton da partiduko jokalari konena, bera da protagonista, 17 puntu, baina ez hori bakarrik 29ko balorazioa ere bai. Bolada honean dago estatu batuarra. Lamont Hamilton. Barrura, Doblasi. Ezin lehenengoan, oso ondo ikitu du kanporantza. Raúl López lapurtzeko. Eta pertsonala. Kataluniakoak epaileen ustez. Izan ere, Raúl Lópezek lehenengoan pentsatu du lapurtuko zuela. Bai, justu ikutu du baloia. Eta Amore eman beharrean, horrek ere meritu dauka. Bai ba, alein duko nau. Baina, neto azkarra, bizkorra da, harina oso, eta gazteagoa. Bai, batez ere, netok ondo egin duena hor da, espazioa murriztu, ez? Baloiaren bila joterako orduan, ez? Eta ez dio, itxi egin dio espazio hori, ez? Bai, gorputza sartu ere bai. Bai, hori da. Woods, eta Mumbrú. Taulan lagunduta nahi zuen, saskiratzea egin Quintel Wutzek. Eta ez da ekipa bosgarrena ez. Bai, bosgarrena da baita. Ernegatuta badator, alkira. Bai, baina hor kontrolatu behar ditu, ez? Bere indarrak, beak ere jakin behar du zenbateko garrantzia daukan bere taldearentzat, laufata zituela eta hor itxuan joan da, ez? Kamusada bat ondoren hor beak ez zuen espero, ez? Akats hori egitea eta gero begira zer egin duen, ez? Bai, 4 minutu faltan ezin du taldea utzi. Woods moduko jokalari garrantzitsu batek. Biak kale, Erbelek, ezkerrera joan zaizkio biak. Eta beraz, markagailuan 11ko aldea. Kuksix, eta Neto. Hirukoa du Kuksixek, ez da sartu. Basile Jadizek, bi eskuekin baloia hartu, eta Mumbrúri eman. Este kantxara Mumbrú. Kapitaina, jefea. Hamilton eta Erbel, badirudi berriro ere, aleginura, berta-bertaraino joan puntu bakar batera ipini, baina ez dutela goitik ipintzea lortu Gipuzkoarrek eta badirudi berriro ere partiduaren tempoa, partiduan mendean hartu duela Lagunaro berriz ere Bizkaiak. Hala ematen du, ez? Hor defentsa gogortuz lortu du, ez? Bere rotazio luze horiekin agintzea berriz ere markagailuan. Saiatzen ari da hurbiltzen berriz ere Lagunaro. Bai, ez dute Amore emango, Seguru ez ez, oraindik 3 minutu gelditzen direlako, baina oso sendo ikusten ari gera Jeskara Bizkaia. Ez dute Amore emango, partiduro ikusi dugu hori, Sito Alonsoren taldeak horrelakoak dira gainera, zenbat bider ikusi genuen, beti gora, etorri zirela, igaz, Lagunarokoak baita urten ere, baina jokaldia
2-1 izan liteke. Bai, eta David Olasen bosgarrena da baita. Horregatik. 3 minutu falta. 58 ditu. Lagunarok eta 69 dauzka Jeska Bizkaiak. Eta momenturik txarrena Bizkaiak pasa duela dirudi. Eta Lagunaroren gorantzako alegin olatura ere apur bat baretu eginda. Bai, katxikari ze badaki, zaitasunak datozenean zer kantxaratu behar du, Raúl López, Mumbrú berriz ere kantxaratzen ditu, eta hor lortzen du, lasaitasuna eta adimentsuz jokatea, eta hemen ikusi dugu, adibidez nola jokatu duen Mumbruk ere. Patxetan, bera, Sito Alonso ere bai, Hor, kokotea erabat busti eginda. 58 eta 69. 3 minutu falta dira. Partidua bukatzeko Euskal Kopako finala zeinek irabaziko duen jakiteko. Orain arte moduan jarraituzkero bilbotarrak izango dira garaile. Eta lehenengo titulua irabaziko dute, aspaldiko urteetan ohitu egin dira goian egoten. Orain dela 2 urte ligako finala jokatu zuten, igaz Europan 8 honenen artean sartu ziren. Baina noski, baina horretara ohitu ezkero gero irabaztea nahi izaten da. Eta gaur, lor dezakete aurtengo jokoan dagoen lehenengo titulua euskal taldeentzat. Superkopan ez ziren egon eta ez Caja Laboral, ez Bilbao Basket eta ez da Lagunaro ere. Ziziz, ez. Eta Hamilton bere buruari txalo eginez. Bai, beha badaki partidu hona ari dara betetzen eta gustora dago, hemen kargatu du oso ondo erasoko errebotea. Ikutzeko aukerarik gabe zegoen, baina hala ere lortu du, Ibekuen desoreka hori. Mumbrú eta Papo Makarios. Mumbrú jaurtita sartu zenbat bider. Bai, pero ze partidaren betetzen noain ere Alex Mumbrú, 14 puntu eta ze erabakiak hartzen dituen momentu garrantzitsuenetan. Salgado, gora begiratu du, iruko keinua eginez, Rubio, berriro ere Salgadori, hor da Salgadoren jaurtiketa ez, Ustoian ikutu eta kanpora. Berriketan euren artean, Kostas, esanez, baloia Basileia izena zela, balorazioan 71 Jeska Bizkaiako 39 Lagunarok esanguratsua da hori, osan. Bai, nik uste dut gaineaz ikusita nola joan dan partida ahaleginak egin dituela, Lagunarok saiatu da, guztianak emanez, baino eskrapeketak utzi du, talde luzea daukala, gogortasuna, sendo jokatzen duela eta pixkanaka beheraka da ikusten ari gara Lagunaro, badakielako gaurkoan ezinezkoa izango dela. Bai, gainera Douglas kanpoan dago, gainera Woods kanpoan dago, 5 pertsonalekin. Hortxe dira, tatu nagusienak. Eta entzuten ari garena, katxikariz da. Hamiltonek 17, Woodsek 14. Mumbruk 14, 12 Kupsikez. And now, look, Nico. After the pick, Axel sale, corta. Podemos ver ese triángulo aquí. Bloqueo yo a tu Va a pasar, si no te puede pasar directamente, que no creo, va a pasar a Costas y tú juegas aquí. Postea un poco ahí, Mamadou, como si quisieras el balón. Hey, not sure. Si no estás seguro, para tú arriba, jugamos de papá. Watch out, they jump here. Don't be a mistake. If the play zone, inside. Eta
Raul Lópezek gogoratu diona, Rafa Puyori, kontuz trapsekin, orain seguruenik presioa egitera aterako dira, eta argi ibili, ez bakarrik entrenatzaileek esaten dutena, gero gainontzeko taldekideek ere, tatuak ipintzen dituzte, talde baten dinamika onaren seinala izaten da hori normalean. Korolev eta Diez, ez dugu asko ikusi. Egalekoa, Papamakarios eta Salgado, azken minutuan sartuko gara Laizter. Ekenei Bekueren bila, Mamadukin dago orain, Korolevi ies egin dio baloiak, eta bukatu eginda jabetza. Pena galanta hartuko zuen hor Korolevek. Eskubiunak. Bai, bai. Sergio Sánchez kantxara, hau entrenatzeko jokalaria da, normalean entrenamentutan parte hartzen duena, eta Santurtzitik igo da, 27 urte baditu dagoeneko, baina Bizkaitarra bada, eta ACB-en plaza okupatzeko, jokalari ona. Horra Basileia izen jaurtiketa, gogoan izango duzu, Caja Laboralek irabazi dituela azken bi edizioak, Euskal Kopan jokatu diren bi edizioak, eta bietan saria, gero, Euskaldunek jaso dute. Hori eman izan diote Caja Laboralen, Kalbarrori, Igaz. Eta Ander Gartziari aurrez. Hori da, lehenengoan, orain 2 urte. Azken minutuan, Euskal Kopa, Bilbora joango da. Jeska Bizkaiak irabaziko du 3. edizioan, badute titulo bat. Ez da oraingoz handia, baina urteak aurrera joan ala, eta horrela jarraitzen baldin badu, geroz eta garrantzi handiago hartuko du, noski, eta palmaresetan irabazitakoak betik ipintzen dira. Bai, noski bai ez. Galdu ezkero, etzen gauza handirik. Taldeekin kontratua 3 urtekoa sinatu zuten, eta uste gaur dela azkeneko partidua. Ez dakit urrengo denboraldiari begira berriz ere sinatu kontatuko duten. 65. Bai, eta azkeneko partziala 10 eta 21 laurden hontan, eta horrek adierazten du, nola tenkatu duen partida eta nola zapaldu duen, zapalgailua azelagailua Eskra Bizkaiak. Bile Pitxek egina izan du jokaldia bera bakarrik. Sánchezek egingo aldu bai aurtiketaren bat. Horra Diezena, barrura. Norman eta Zisis, erlojuari begiratu dio. 12 segundu falta direla eta ez egiteko jokaldirik, esan dio Katxikarisek. Hala iruditu zat bintzat. Hala ere irukoa da, Bile Pitxentzat, eta sartu egin du. Bile Pitxek, 62 eta 78 bukaeran Euskal Kopa 3. edizioan Jeska Bizkaiak irabazi du. Lehenengo bietan, aurreneko bietan Caja Laboralek, gaur Bizkaitarren etxera joango da Euskal Kopako sari nagusia. Eta bi final jokatuta geldituko dira oraingoz Lagunarokoak. 62 eta 78. Azken emaitza, partidua bixi-bixi lehenengo laurdenean. Eta gero, mendean hartu du taldea Lagunaro, Jeska Bizkaiak, bere zalei txaloka, bere zalei eskerrona emanez, eskeniz, Jeska Bizkaiako mutilak. Beno, eta txapeldunen kapitainarekin hitz egiteko parada izango dugu orain. Hola, Alex. Hola. Felicidades, primer título que habéis ganado, ¿no? Sí, es un título y la verdad a mí me hacía mucha ilusión, a mí, a todo el equipo. Ganamos a Caja Laboral, ahora aquí pues hacer un buen partido y nada, muy contento. Espero que la gente de Bilbao pues su copa y que estén contentos también de lo que ha hecho el equipo. El partido ha tenido bastante similitud, ¿no?, con el partido anterior. Al final, en el último cuarto habéis sido bastante más superiores, no habéis sufrido tanto, pero en el tercer cuarto parecía que se igualaba la cosa. Sí, bueno, nadie quiere perder, todo el mundo quiere hacer un buen partido, aparte de ganar. Para nosotros también es importante ganar y bueno, al final lo hemos conseguido, muy contentos. Muchas gracias y bueno, ya te veremos levantando la copa. Gracias. Eta, bueno, galtzailearekin hitz egingo dugu.
Javi Salgado kapitainarekin, galdera bakarra esaten digute, izan ere, azpitxapeldunaren kopa hartzera joan behar du. Bueno, Javi, otra vez que no se ha podido. Sí, es una pena porque bueno, queríamos ganar esta Euskal Copa, queríamos pues bueno, seguir mejorando, intentar hacer un buen partido, pero bueno, no ha podido ser, ¿no? Ellos han estado muy serios, más metidos en el partido que nosotros, más acertados, y al final no ha podido ser. La primera va a ser en Fuenlabrada, contra Fuenlabrada, aquí. Sí, el domingo para nosotros es muy importante, jugamos en casa y lo vamos a dar todo, y estoy seguro que bueno, vamos a conseguir la victoria como sea. Eskerrik asko eta sorte hon. Beno, jun beharra zeukan Javi Salgado, izan ere orantxe bertan deituko dute kapitain bezala azpitxapeldunaren garaikurra jasotzera, eta hortxe ikusiko duzue ba. Partidu hori ere zuzenean eskainiko dizuegu, datorren igande eguerdian 12 eta laurdenetatik aurrera izango da hori. Hemen egongo gara berriro ere Ilunben, Lagunaro eta Fuenlabradaren Fuenlabrada taldearen arteko partidua eskaintzen. Eta orain bai, Leicester jasoko du titulua, Euskal Kopako titulua, Geskrap Bizkaia gaurko garaileak, Euskal Kopako 3. edizio honetako garaileak, hain zuzen ere, Josan merezita egia esan. Caja Laborali final aurrekoetan, eta gaur Lagunarori merezimendu oso iraziek. Bai, ados nago, nire ikuspuntutik gainaz partido oso serioa jokatu du, Javi Salgado esan duen moduan. Hor ikusi ditugu, bai Hamilton eta Munbru oso serio jokatuz. Hamilton izan da jokalari hoberena, baino Munbru izan du lagun mina partida hontan, oso ondo jokatu dutelako, eta zer esango dugu, merezita irabazi duela saria Euskal Bizkaia. Patxi Mutiloak, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendariak eman dio garaikurra Munbruri, irudi honekin utziko zaituztegu ba. Eskerrik asko Josan Aldalur. Eskerrik asko zuei. Baita Jokin Etxebarria ereri. Horren barte. Eta noski, zuei saskibaloi zale guztioi hor izan zaretelako Euskal Kopa 3. edizioan Geskrap Bizkaiak irabazi. Gero arte, ondo ibili.